Ondo. Izan da esperientzia Oso polita. bai, nahiko diferentea. Adibidez, tailerrak eta bar oso interesgarriak izan dira. Asko ikasten dugu, ez da nabaritzen kanpotik, baina asko ikasten da. Bai. Da interesgarria zen, ateratzen gara pizka bat rutinatik eta egiten dugu zerbait diferentea, da ondo dago. Bueno, alde batetik, teknologia berriak gertutik zautzeko, baina euskeraz, bez? Hori da, jardunaldi honen uztartze hori, eta teknologiara gerturatzen murgilduta gaude danok erabat, baina normalean beste hizkuntza hegemonikoetan, jakitea ze baliabide dauden. Mundu horretan ere euskaraz aritu gaitezkela, hori da beharrezkoa, ez? Argi dago euskerak baldin badauka etorkizun bat, eduki behar du etorkizun bat teknologia berriekin lotuta uztartuta. Egia esan, etorkizunean argi dago teknologia berriak leku oso importante edukiko dutela, edo euskera horregotea, euskera erabiltzea, euskera sustatzea, teknologia berrien erabileran oso funtsezkoa da. Ondo. Gainera, egin dugu errealitate virtualeko tailerra eta oso divertigarria bai. Bueno, nik ez nuen egin inoiz halako tailerrik eta lehen da bizi izan da halako zerbait egin dudana eta oso interesgarria. Bai, ni errealitate virtuala bakarrik alde baten egin duen, baina ez horrelako ekipoekin eta asko sobeago pasatu dugu hemen bai. Bueno, azkenean egunero erabiltzen ditugu teknologiak, ikastolan ordenagailua eta gero azkenean mugikorrarekin, lagunekin, familiakidekin eta mezuak eta argazkiak konpartitzeko ere. Baina adibidez gaur egin dugunak biok errealitate virtuala ez dugu egunero erabiltzen, baina interesgarria izan da. Etorkizuna digitala izango da. Eta digitala izateko gazteak behar ditu eta gazteak euskaldunak behar dira. Europa jauregia bete bakarrik ez, hemendik ateak ere zabaldu behar ditugula eta hemen aipatutako guztiak kalera atera behar ditugula. Sare sozialak, teknologia berriak, horiek guztiak euskaraz erabiltzeko aukera dutela, jakin dezatela. Azkenean, euskeraz ere aplikazioak ere aurkitu ditzazkegula eta jolasak eta askotan uste da gazteleraz joan behar garela jolasterako eta euskeraz ere baditugula alternatiba batzuk. Hizkuntza politikaren egiteko nagusia da euskerak lekua izatea esparru ezberdinetan. Izan eskola mailan, izan aisialdian, kirolean, lan eremuan, eta guretzat oso garrantzitsua da 21. mendean erregina izango da ingurune digitalean euskerak lekua izatea. Bereziki ontzen lantegietan aritu gara, talde txikietan ibili dira eta oso gustora. Oso ondo. Oso ondo, bai. Divertigarria izan da. Bai, asko. Gu egon gara... Errealitate virtualean. Eta ni egon naiz gamer gelan. Oso ondo, egin ditugu hainbat joko euskaraz eta super ondo. Ezagutzen nuen Mario Bros, baina ez nekien euskaraz jokatzeko aukera zegoenik. Ikasi dugu argazkilaritza eta ikasi dugu nola egin argazkiak argiarekin jolasten eta enkuadreak eta oso interesgarria izan da. Gauza asko daudela euskaraz egiteko, pentsatzen genituenak baino gehiago eta gauza divertigarriak direla.